Bilboko oinategiei buruz berba egin behar badugu, ezin dugu ahaztu Bilbo orain dela 110 urte arte, hau da, 19. mendearen erdira arte edo, parte hori baino ez zala. Hori guztia Abando zan, eta Abando herri baserritarra zan bater be. Beraz, hainbeste farolin zaramolaz eta ifrat ez ziren eroaten, Santa Ageako kantuek eta udaberria itzartzeko ritoak baina. Bueno, ba, udaberria datorrela, ba, hori be esaten beharko dugu, ez da, berez ez da etorriko, eta etxean holako autobusek eta halako zaratia ez dute. Eh? Beraz, horretarako Bilbon, ba, beste gauza berezirik ez dugu egin, ba, hiri bat izan dalako, baina Santa Ageda kantua eta mantendu izan da hainbat urtetan zehar, eta bertakoek mantendu eta gainera Arratiko korue urtero urtero etortzen da, eta hemendik, Bilbo osotik, buelta ematen dugu eta kantuen aritzen da. Eh? Lurra asmatu behar dugu! Badatorrela eta udaberria! Aurrera! Bilboko inauterietako pertsonaia bi dira, Farolin eta Zarambolas. Eta holako epaiketa bat egiten zaie Bilboren izen ona eta abar, defendatu ote duten eta abar. Noski, Bilboko urarekin, txanpan botila handi handi batekin, eta egia esan gerra zibilera arte bizirik egon ziren inauteri lotutako ohiturak, gero horrelako eten bat egon zen frankismoan, eta konparsei esker berpiztu da pixka bat Bilboko inauterien espiritua. Io? Bale, eta Bilbon gaudela, Bilboko konpartsak aipatu behar ditugu. Bilboko Aste Nagusia bezala, koplilla lehiaketa ere eurei esker, berreskuratu zen eta. Eta, 2005ean, koplillen bigarren fase bat deituko dioguna, abiarazi zuten Bilboko konpartsek, hortxe, Bilborroken. Eta Bilborroka hain zuzen ere da berreskuratutako herriarentzat, eliza zen garai baten eta gerora berreskuratu zen herriarentzat. Eta hor, orain 2015ean, berreskuratu genuen areto hori, eta horra hasi ziren Bilboko konpartsak, koplilla lehiaketa antolatzen, urtero urtero. Momentuz 6 edizio egin dira, 2020 arte, eta aurtengoa, ba, datorren urtera arte itxaron beharko dugu. Orain zuentzat duela 2 urteko koplilla bat. Gora de Pitbull, txapela eta gorra. Gora de Pitbull, kefirra eta txistorra. Euskara zaliten mucho ez da, baina ingles hauel ikasi. Gu beti izango gara de Pitbull, superkulta jatorra. Gu beti izango gara de Pitbull, superkulta jatorra.